Txitatoki Urdaibai Zirko Eskola Gernikako eskualdean jaio den zirko eskola bat gara. Hemen teknika pilo bat daude, akrobazia, malabareak, orekak, aerioak, eta pertsona guztiek topatzen dute zeo zer egin ahal izateko. Daukagu proiektu bat, Hazitoki proiektua ditzen dena, eta egiten duguna da zirkua erabili integrazio herramienta bat bezala. Las personas con necesidades especiales, físicas, mentales o incluso sociales, participan dentro de las actividades de la escuela anual. Laboralkuntza izan da, ate bat zabalik egon dana. Ate bat fisikoa eta beste alde batetik apoioa, babesa, informazioa. Azkenean da, norbait ondoan izatea, eskutik helduta joaten zarena, hor dagoena zuk behar dozunean.